Kaixo, agur tardi, ikasleok eta gainerako ikusleok, gaurko bideoan zenbait gauza ikusiko ditugu, gure irakasgairako interesgarriak izango direnak. Alde batetik jakin informazioa telebistan izeneko asignatura edo irakasgaia dela, gurea eta Telegram izango da gure nolabait plataforma gauza guztiak jasotzeko. Gaiak eta gero gure arteko interakzioak edo elkar eraginak ere sartzeko. Ederto, kanal horiek ikusi ahal izateko Telegram deskargatu behar duzue eta oraintxe bertan jarriko dizuet hemen hain zuzen. Jarriko dizuet joan gaitezen telegram.org, hemen daukazue elbidea telegram.org/apps izeneko horretan, hor dituzue bertsio guztiak, Telegram aplikazioak dituenak sartu alizateko aplikazioan. Bakarrik telefonoan ez, hau da, ordenagailua, edozein ordenagailu erabili alduzue, konexioa lortzeko. Telegramek zerbitzari asko dituelako munduan zehar eta aukera ematen du hain zuzen bakapak edukitzeko edozein momentutan, edozein ordenagailutan. Zuek ordenagailua baldin badaukazue, portatila, zuetako gehienok badaukazue eta orduan deskargatu behar duzuena hemen apps para computadoras, beraz konputagailuetarako aplikazioak hemen daude eta hemen agertzen da Telegram, Windows, Mac eta Linuxerako. Hauxe deskargatu behar duzue. Ados, edozein sistema eragile edukita ere. Beste alde batetik, egunen batean, beste ordenagailu batean bazindete, gogoratu, navegatzaile xume baten bidez ere konexioa lortu alduzuela Telegram WebA eta Telegram WebK, hemen dituzuen bi aplikazio hauen bidez, ez dira aplikazioak, azken finean konexioa egiteko moduak dira, lotura guneak. Eta orduan edozein erabili alduzue, edozein navegatzailerekin, WebA edo WebK, nahi duzuena. Ados, hori da garrantzitsuena, eta gero mobiletarako, badakizue, Telegram Androiderako eta Telegram iPhone eta iPadерako. Hemen dituzue bi aplikazioak mobiletan eta tabletetan erabili alizateko. Hori esan da gero, aplikazioa eukiko duzue, eta aplikazioan lehenbiziko gauza, komentatu nahi dizuedana da, hain zuzen, kanalak, referentziak edukitzeko eta bar, ezta? Eta orduan, hor badaukazue helbide garrantzitsu bat, todos los canales Telegram, bilatzen baduzue aplikazioan, topatuko duzue hau, eta hor hain zuzen 2000 kanal, gaztelerazko kanalak izaten dira, eta 70 tematika daude. Egunero dago zerbait, eranzten dena, eta beraz, zuentzat interesgarria izan daiteke, albisteak irakurri ahal izateko, edo sakontzeko, edo ikerketak egiteko, nola ez. Gogoratu, beraz, todos los canales Telegram hor daukazue informazioa. Jarri dizuet hemen pantaiakada ikus dezazuen direktorioa, hor inizio eta hor dituzue hainbat kanal, Android, ekologia, kultura, kirolak, klik egiten duzue bakoitzean eta hainbat kanal topatuko dituzue. Beste alde batetik, beste kanal bat ere garrantzitsua dena zuentzat, chat about chat GPT edo chat about
adimen artifizialari buruz, ez da? Hau da, dagoen aplikazioa ChatGPT erabilializateko zuzenean Telegrametik irten gabe, hor daukazue aukera, eta deitzen da, bilaketa egiten duzuenean, gogoratu, hementxe bertan daukazue, chat about ChatGPT. Ez bilatu ChatGPT, ze hori informazioa da, hau da, topatuko duzuen lehenbizikoa, ez da zuek erabiliko duzuena, batzuk dira informatiboak, kanal batzuk, eta kasu honetan hau ez da informatiboa, baizik eta erabiltzeko, ados. Beraz, zuek galderak egiten dizkiozue ChatGPT-ri eta berak erantzunak ematen ditu, iaia berehala, segundu batzuk baino ez, eta jasotzen duzue informazioa. Kontuz, erne egon, ze galdera bezain laster, erne egon behar baituzue erantzuna berehala helduko zaizuelako. Bueno, chat about GPT garrantzitsua den zerbait, kanal bat. Eta beste bat, kasu honetan bota da, ikasleentzat egin nuen bot bat, orain dela asko, Nafartel bot, hor daukazue elbidea, Nafartel beko marra bot, topatuko duzue bilaketa egiten baduzue, eta Nafartel bot horretan gure irakasgaian, informazioa telebistan izeneko irakasgai honetan, izango dituen kontzeptuak agertzen dira. Beraz, hiztegi moduan eduki behar duzue bota hau, garrantzitsua da, hain zuzen, irakasgaian ikusiko ditugun kontzeptuak ondo jasoak izateko. Segi dezagun eta kasu honetan, pantailaka da egin dizuet Nafartel barrutik nolakoa den ikusteko. Eta kasu honetan, hor ikusten duzue, hiztegi moduan antolatuta dagoela, Nafartel bilatu nahi baduzue hitz bat, esate baterako aipu, edo aurkezlea, klak, azten bada, klik egiten duzue hemen, eta hau agertuko zaizue, letran dauden kontzeptu guztiak. Akort, horixe da, besterik ez. Beraz, Nafartel eta oain beste bat nire blogean informazioa argitaratzen dut, eta horren berri edukitzeko beste bot bat egin nuen, kasu honetan botaren izena da EHU beko/bot, EHU bot, eta hor ikusten duzuena, hemen agertzen da, momentu honetan ikusten duzue hor informazioa, eta beraz hor daukazue EHU bot konektatuta dago nire blogarekin, eta beraz nik zerbait argitaratu eta klik eta agertzen da horrezegatik interesgarria da. Telegrametik irten gabe nire blogari buruzko informazioa eta irakasgaiari buruzko informazioa jasotzeko. Akort, hauxe da, esan bezala, hauxe da guztia, momentuz, informazioa telebistan izeneko irakasgai honetan eduki behar dituzuen kontzeptuak eta gauzak hor dituzue. Eta gogoratu, YouTubeko kanalean ere argitaratzen ditu dela gauzak, eta palazio.org blogean. Eskerrik asko eta beste bat arte.